Baloretan jartzea pixkat baserritarrak egiten zuen lana. Eta egin genitun bilera batzuk, baserritar pila bat elkartu ginen, eta batzarrak izan ziren oso arrakastatxuk batez ere gure arteko harremanare sendotu intzalako. Eta hortik irten zen, elkarrekin baserri egun antolatzea, eta etxeko indarrakin esaten dana. Dana Lazkauko baserritarrak eta Lazkauko postuk die. Honea etorri dienak, batetik ikusi ahal izan du Lazkauko baserritako aberen erakusleioa izan da. Euki ditugu, denak ez ditut aipatuko, baino behorrak, behiek, astok, zaldik, euki ditugu untxik, ollok, euki ditugu txerrik, hauntzek, ardik, anitze izan da, aberen erakusketa, eta gero euki dugu, berezi bezala aipatzekoa, enpaundi baserrikok azkeneko hori 7 urtetan berreskuratu duen aintzinako ofizio bat. Eta urten, iaz zendu zen Juan Jose Garin, baino bere arrebata emaztea urtero elkarrekin haitu die horko puestua prestatzen, eta urten ekarri du hartolasteokin eindako tapizek eta alfombrak eta indituzte. Balego eta bale, bosezaztu, alkarrekin dabil! Nere anaia zizan, esan gendun, interesante izango litzekela, bakarren batek atera nahi bado ofizio desagertutakoa edo aspaldikoa. Eta oso interesante iruditu zeion nere anaiei, eta bera presentau do, 6 urtez presentau do, eta otzailen hil zan. Aurten ekarri deu, hartalastokin indako alfombrak eta tapizek. Hartoi kendu, ostoa, kentzen zaio, eta gero soltatu horri guzik, eta hemen trentza bezala txirikorratzen da. Eta gero josi, oso pazientzia handiko lana da, bai. Zeitzeko asmoa dugu, olase, bai. Astotxo bat baneuko bustan zuriegaz, ermura joateko gona gorriegaz. Astotxo bat baneuko bustan zuriegaz, ermura joateko gona gorriegaz.